Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Astean behingo kulturaren errebista da hau. Eusko ikaskuntzarekin batera lantzen dugu kultur arloa Euskal Herria irrati honetan, elkarlanean. 2008ko Baigorriko kulturaldia. 30 urte bete ditu Baigorriko kulturaldiak. Ospakizunik ezagunena festa girokoa da, apirilaren azken igandeko Nafarroaren eguna. Hoi izan ohi da, Nafarroa garaiko jendia, Baxe Nafarrora, Baigorrira hurbiltzeko motibo eta itzaki. Baina, jakiteko modukoa da, festaren inguruan, festaren aurretik, kultur saioak antolatu ohi dituela urtez urte Basaizea elkarteak. Kulturaldi horretako unerik interesgarrienetako bat, aurten Mihimena ikusgarriaren emanaldia da. Mihimena arrola dantza taldiak prestatua. Dantza saioa da, dantza ikuskizuna, baina baita hori baino gehiago ere, lurralde jakin bati lotua, lurrari berari, eta lurralde horretako kulturari eta ekonomiari, laborantzari, mahastigintza eta ardangintzari. Hortaz, dantza adierazgarria doa, kultura eta ekonomia lotua mezua ere baduena bere egiteko moldean, bere aurkezteko maneran. Arrola dantza taldearen lanaren berri zehatz eman digu Jean-Marie Cruzpeirik. Dantzaria da bera, mahastizaina ere bada. Jean-Marie Cruzper hortaz, zaztapenak emanez, Mihimena ikusgarri honi buruz. Ni mahastizaina niz, eta nire joetan bakarrik nitzalaik egiten dituen gogo eta batzu, eta dantza batzu desagertuak, eta erroa zer zuten, erroa dute lana, dute lehengo dantzariak, aniz dantza izan dadin Nafarroan edo Bizkaian edo zazpi provintzietan, dira lekuko dantzariak edo laborariak egin dituztenak. Ordean ez ditut guai aipatuko zoin diren dantzak, baina badakizitenek joaiten bazizte lekeitiora direla marinelen dantzak, eta gu Irulegi aldean nola dugun mahastiaren oia, mahastiaren kultura, argunt logikoa iduritu zauku, zela gure nortasuna, lurrari doakeon nortasun hori, piskat elkartzea. Ordean, bi itzaz erraiteko mahastikintzari buruz oino, nik ezagutu dut, belaunaldikoek, Jean-Léon Barne ezagutu dugu, mahastia nola lantzen zen duela 30 urte. Eta hori zute janai gaur berriz, aitzurrez eta harriko gira aitzur eta joran kantuak dibarartek dion bezala, baigorriarrak, baina bada berriz itzultze bat. Gaur egun mahastizainetan eta nolaz ez dantzarietan, bagira mahastizainak eta biologiko modura itzultzen girenak berriz, zenta oartu gira, gure lurra, gure ondarrea, pozo indartzen ari dela. Ordean egia da, hainitza ipu dela hori, baina mahastigintzan ere sartua da eta bada jaso bat, zenta guk ni laborantzako eskolan nintzen garaian, ikasten zaukuten hori berduzu zarri horren hartatzeko, hori horren hartatzeko, eta urjunegi joan da, orokorki laborantza, eta mahastizaintza ere, urjunegi joan da, eta pena ginuen garai hartako, alde batetik, biologikoan ari girelaik, baliatzen ditugu, gure arbasuek erabili dituzten gauz berak, izan dadin mitriola, kobrea, badekizu urdin hori da bakarrik aizu eta sofratzeko gauz bera, lehengo gauzetaret heldu gira behiz sanotasun bati buruz, eta belarran erretzeko ez gehiago pozoinik eman. Erraiteko, piskat, horren pena ginuela, eta iduriztu zauku berzirela ere oizko lan horik grabatu. Eta oizko lan horik zer dira, da
mahastia itzurtzea, mahastia hartatzeak, eta ardogintza etxetan. Orain zer dira sotoak hemen ere ikusten duzi, sotoak dira bizikederrak, dena garbi-garbia, gelau bezen garbia, menunbait galdu dute beren harima eta enologoak goi bailakoak, eta gaur itzultzen gira behiz ahno naturaletat eta gehiago lurraldeko ahnoetara. Erretxa da ahno bat egitea gauz batzu ezagiz, baina egitea lurraldearen ahnoa biziki zailago da, zenta behar da hori konduan hartu hasi lurraren errespetua. Hala, hori zen piskat mahastiaren inguruko gaia, baina uste dut kulturarekin gauza berbera da. Kulturaren ejoak, kulturaren erganezake aiena, kulturaren arrazoak, ez ezagutzaren eskasa, ahdogintzan berdin, iruri egin, orai ari gira ahdoak hobetzen, baina biziki farmatxarra ginuen, eta gure artean erraiten zen, ospina nola erraiten da eskoraz? Hala, eskoraz nola irulegi, erten zuten, irulegi. Eta hori simbolo hori, gure artean da hori, baina erraiteko gaur egun hobekiari gira lanean, eta ere ezagutza eskas hori, senditzen dela kulturan, eta dantzan, eta kultura arloan. Mihimena ikuskizuna bai gorrin eman dute, baina aukera izan ezkero, hegoalde honetara ere ekarri nahi lukete. Dantza zaharrenetatik hartuta egokitu, berria sorkuntza ere bada. Esaten ari gara, lurralde eta lur bati loturiko ikuskizuna da, dantza eta koreografia dakarrena. Kultura arloan Jean-Marie Crisper aditzen ari gara. Zer da mihimena? Mihimena duzu haien bat, Baxeran Fajon daitzen dugu, sumia. Eta haien hori heldu da, nun ahi heldu da, lehen atxemaiten ziren hainitz, batzuk erabiltzen dute, zenta mahastietan guti baizik erabilia da, erabiltzen dute tripotaren korropilatzeko. Egiten zen xorrosten, suan pasten, eta korropilatzen zen tripota. Ez dugu hori aipatzen, baina erraiteko atxeman dugu gelditzen dira Baxena Fajoan bi mahastizain egiten zutena beren mahastiaren lotzea mihimenarekin. Eta hori dira bi urte, kanaldude erri telebistarekin, grabatu dugu, ordean, sumea edo mihimena berduzu ilargiaren arabera moztu, gero ahaildu, gero trempan ezagri, eta korropilo berezi bat dauka. Korropiloa erten da, nik erten korropiloa, eta hori da, eta oso, erganezake, oso aberatsa dela simbolo aldetik, ordean hori grabatu dugu, eta gure blog gunean, atxemaiten alduzue, badira bideo zatiak, eta kusiko duzu egiazki nola egiten den. Biztanak gure ikuskizunean ez dugula erakutsiko laborari bat, nola egiten den. Baina erraiteko, nola biziki aberatsa den. Gero, ardogintzari jandut ostion, orai direla sotoak biziki altzairuzkoak, biziki edekak, kuperak denak girdiran proiektu dauderekin. Baina, gure baigorriko berezitasuna da, lehen etxe guzitan egiten zen ardoa, eta ardo ez dut nahi denetan ardo hona egiten zela, zenta belaunaldi batek hori utzi du bere isa. Baina badira ono gaur egun mahastizain zaharrak egiten dutena arnoa etxean, biziki ona, beren plazerandako, badutena gauza berezi batzu, beren sekretua, eta hori nahi ginuen atxiki. Beren sekretua da, ere adibidez, orai kupelak garbitzeko, badaude, urberua, sterilidatzu, eta badira nitaki eta zer. Baina badira, ere gauz batzu naturalak, adibidez, mertxika ostoa, badira olako gauza naturalak, eta gaur egun berriz heldu gira mahastizainak, hori buruz, ala nola asuna, ala nola, ez dakit, eta badira olako landare batzu, naturalak biziki aberatsak direnak, mahastaren hartatzeko eta arnoaren hartatzeko ere naturalki. Ordean, mihimena, bez koropiloa, soka, lotura, ordean kultura, erria, dantza, hori denak, asik gira, nik hasi bez, ene legoetako amens horiek, taldeari aipatu dazkot dila bi urte,
Eta, emeki, lan talde bat osatu dugu, lehenik ukandugu taldearen baimena, eta, behar dugu zerbait simple, eta ez gira gu dantza, goi mailako dantzariak, behar dugu zerbait simple, baina zerbait mezu bat nahi dugu ikusgarri horren bidez, aipatu, zabaldu, eta baigorrin gure berezitasuna hori da, lujaren urbiltasun hori, eta indar hori basaizeak duena, eta arrolak proposatu du egitea kulturaldian hori. Ordean, egiteko berriz mihimenari, errandut ez gira goi maileko dantzariak, idaiak untsa dira, paper batean zartzen duzu. Eta gero zein behar da, iparaldean egiten dira ikuskizunak, badaude bi edo hiru koregraf, erten dena, eta betiri aipatu, eta hola dira usedea, eta errantzaukun, nik zautzen dira norbait, baina biziki hartua duk, eta badakit hemen biziki ezaguna dena, nolaz ez, Patxi Laborda. Orden Patxi Laborda deitu, eta bai gorri, eta zatozte Bilbora itzordu bat, eta ikusiko dugu, gitarra hua luzea, orden erten dauku berak, lehen gauza, ikusgarri hori, nik ekarriko dut ene ahia muruari, baina ez dauzit, nik eginen, zuek egin behar duzi. Hariko gira partidan bezala pilota batek igor, eta besteari. Eta egia da gehiago telefonoz, eta biziki hartu baita izan girela, hiru aldiz ikusi gira elgar, estekatu dugu bi egunez kulturaldian, baigurrin egondadin 3 egunez, eta auritzerat etortzen baita, familian baitu, ikusi dugu ere gehiago, eta nahi bautzu ikuskizunaren aria eta loturak, zentagu ez ginen usatiak, berarekin landu ditugu, eta hola dugu mihimena sortu. Mahastien kultura egite moldea, mahastietako etxola, garai batean bitzatalakoak izan ziren, bat edo beste, oino bada, mahasti lanketan erabilitako hiztegiaren errekuperazio ere badago mihimena honetan. Nola antolatua den, nola egina koreografia hori ere ezagutu nahi dugu. Mihimena ikusgarria aipatzeko iruzatitan eginen da. Lehen zatia da bideoaren laguntza izanen da ikuskizun osoan. Ordeon bideoa laguntzaile, baina ez duguna isobra pizu izan da din. Ordeon lehen biziko partean hasiko da olako nahasketa batekin, eganezake mahasti oizko lan, kultur oizko gizon, asik, txistulari hoi, musik, zerbait ekarri dutena beren belaunaldian, gure goita 10 urte, izan da Galxetaburu, atxiki duena, hori agertuko da, izan da ebe Bastanen, ebe Felix eta Maurizio eta horien inguruan dantza tradizionalak sartu ditugu, baina ere sorkuntzak, eta sorkuntzak, beti sorkuntzak artistikoak egiteko, beti ari hori segituz, grabatu ditugu, nahasti zainak lanean ari, aizturak, egiten du bazantza, klask, zutoina edo piketa, ez dakit nola edo izan duzen, jotzen delaik, mailukarekin, aizkoraekin, egiten du azantz berezi bat, gero aiotza, gero sohosteko baditu zimen iztegian, kusiko duzu, aizkoraekin sohosten delaik, piketa egiten du azantz berezi bat. Eta sikira piskat amensten, lan tresna horiekin dantza bat berduze sortu. Eta hori dantzari gaztek dute sortu, berak partaide dira, aipatzen dute gehiago nahi baduzu ibokaeran. Baina, lehen biziko zatia hori da, lana, kultura eta gure ejoaren mamia. Eta dantza bat egiten duguna beti ikuskizunetan, nola zez da dantzako da edo soka dantza. Eta soka dantza hori egun hortan eginen dugu mihimenarekin. Zenta mihimena, hori da korropiloa, behinan da zuaitz bat, eta makirak, usaiako makira kolorotxoekin egiteko orde, eginen dugu mihimenarekin. Gero, biztan dena, mahastia ikusi dugu, gero zer pasatzen da, urtean bahna, nahasti zainak, ikaran jartzen da, ortsantza, jartzen heldu delaik, ortsantza nola ditzen du, tempesta heldu delaik, tempestal, azuza, izotza, baditu arrazo hainitz, nahasti zain batek, eta mementuan kulturak gauza berbera, baditu arrazoak, nahi gabeak, ez ezagutzapen eskasa, hori denak juntatu ditugu, bideoa lagun, eta bigarren sorkuntza da gudari dantza. Ordeon, eniz xeetasunetan sartzeko,
pentsatzen alduzue gudari dantza zer izaiten alden, eta hor galdegin dugu beste, erganezake lan hortan trebeden Josek Azobon iparaldeko lagun bati. Bere laguntza Xuberon egokia dena, eta guk bilaka hasi dugu Arno dantza, zenta godalet, Xuberoko dantza, bainan, patxiekin mintzatu eta erran nauku, betzazira uste izan, godalet dela Xuberoko dantza bat, bainan emaiten zen denetan, eta hori basena bartu dugu, beste Xuberotar erdi baigurriak den batekin, ordean ala. Eiteko hiru zati, eta bukatzen da beti dantzakor da lokarri, dantzakor da koropilari, kultura, eta erganezake iztegian ahantzi dugu hitz bat, geixan lantziri, geixan alfaro, edo iparaldean ezaguna dena, baduzu dantza, eta mahastigintza erraiten omentzen lehen ardantza, ez dakit hitzori ezagutzen duzuen, ardantza, ordean, zartzen duzu dantza, zartzen duzu A-R aintzinean, domaia da, ez baitugu paper dantzari, hala, erraiteko nola sortu den mimena, eta gero, azken helburua da, nahi bauzu, oraiko belaunaldiari sista bat emaitea, izanen da, gu hor gira, bagira larogoi dantzari, Txaleon eta gure belaunaldikoak ari dira, gaztenak ditu 12 urte, bagira larogoi dantzari eta erraiteko, delas taldearen sistatzeko eta aintzinare mandezan bere lana, gure hori izanen gira, gure ahalekin, baina, uste dut izanen dela, mimena olako fase baten bukaera eta beste baten astapena. Zenta hoartu gira, basaizea, eta hola, lanbera ere maiten ginuela, eta enesedea da, mahasti zainek ere senditezaten, puskat guk senditzen duguna. Zenta ostion aipatu dut biologiko modua, nahi dut naturalki lehen bezala lujaren egespetu hori, nahi nuke, oaiko mahastizain bagira, oai irurogoi mahastizain, biologikoan gira iru, bestak egespetatzen ditut, baina puskat segidezaten urbil diten gure ikusteko manerari. Hala. Mimena, ikuskizuna, koreografia sustraitua den berri ezagutu dugu hemen kulturarloan. Mahasti zaintzarako gustua eta ofizioa, dantzarako gustua eta afizioa loturik mimena, koreografia eta ikuskizunean. Euskal Herria irratian kultur arloa egin dugu, eusko ikaskuntzarekin batera. Eusko ikaskuntza, jakitez.